eta horien burua da Laura Aznal. Egunon, Laura. Egunon. Bueno, EH Bilduk gora egindu Nafarron, 4.800 boto gehiago jaso dira, eta honen ondorietako bat bada, eserleku bat gehiago eskuratu dela, herrialdeko hirugarren indar politiko bilakatuz, zer egon daiteke honen atzean? Gu oso pozik gaude, oso arro sentitzen gara, esan bezala Euskal Herria Bilduk, ez bakarrik Nafarroan, ego Euskal Herria osoan, emaitza paregabeak izan dituelako, eta Nafarroan izan dako emaitza, zalantzarik gabe, emaitza historikoa izan da. Emaitza hauek, Nafarroako lehenengo indar municipalista bezala egonkortzen gaituzte, alde batetik, eta gero Nafarroako parlamentuko, zuk aipatu duzun moduan, hirugarren indar politikoa izatera pasatu gara. Hori da funtsezkoa eta benetan oso pozik egoteko emaitzak dira. Eta gainera, naiz eta parte hartzea ia 5 puntu jeitzi da, ba gu aurreko hauteskundetan baino ia 5.000 bozka gehiago lortu ditugu. Beraz, esan bezala oso pozik egoteko. Hor, EH Bilduk, orotara, 32 alkatetza izango ditu, gutxi gora bera, eta lehen aldiz gobernatuko da Lekunberrin eta Kabredon, gehiengo osoa ere izango da, Berriozarren eta Atarrabian, hor ere helburuetako bat izan zen, albezain beste zerrenda, aurkeztea udaletara, hor ere, esan daiteke helburua betea dagoela? Bai, udaletan ere aurrera egin dugu. Ia 69.000 bozka lortu ditugu udaletan. Aurreko hauteskundetan baino 1.300 bozka gehiago. Oraingoan 342 zinegotzi lortu ditugu, eta hori da duela lau urte baino 22 gehiago. Egia da, lehenengo aldiz Lekunberrin edota Kabredon gobernatuko dugu, eta gehiengo osoarekin Berriozarren edota Tarrabian. Gero, Zaraitzu eta Aezkoako juntetako lehendakaritzat lortu ditugu ere, eta beste 14 udalerritan, borondatea duten gainerako indar aurrerakoiekin batera, alkatetzak kudeatzeko apustua egin dugu. Horietatik 8 indar bozkatuena izan gara, esate baterako Baztanen, Tafallan, Antsoainen, Burlatan, eta beste 6 kasuetan lehenengo indar aurrerakoia izan gara, esate baterako Iruñan, Lizarra, Marañainen, Eguesibar, beraz datozen egunotan lan egin beharko dugu. Hor, parlamenturako hauteskundetako ondorietan ere beste jazoera deigarria da, Boxek 2 parlamentari eskuratu dituela, hau ez da asko aipatu, zer espero duzu honetaz? Nik esan behar dut oso berri txarra dela horrelako alderdiak atxera egin nahi dutela, konfrontazioa bilatzen dutela behin eta berriz, adibidez, indarkeria matxista ukatzen dutela, autogobernua bera ukatzen dutela, memoria historikoa. Oso berri txarra da parlamentuko Nafarroan haiek sartu izana. Baina, irakurketa egin beharko dugu guztiok, eta horrela da, ikusiko dugu. Hor, hasieran aipatzen genuen, EH Bildu orain hirugarren indar politikoa dela, hor, gero Abairen sorpasoan, bidean 17.000 boto gelditu dira, hala ere hor, PSNren lehentasuna izan da, gero Abai eta Kontigo zurekin negoziatzea, jarraipen eman ez, aurretiaz dauden akordioieta, hor, zentzu horretan, indar gehiago eskuratu izanaren ondorioz, negoziaketetarako ere lehentasun bat izan beharko luke? Nik esango nuke oso garrantzitsua dela eta kontuan hartzeko gobernuko taldekideek 30.000 bozka galdu dituztela, hori hasteko. Eta errepikatzen dut, gu hirugarren indar politikoa garela, orain. PSNek hasi da bilera batzuk egiten gobernuko taldekin, hori ikusten dugu normaltasun osoarekin, baina askotan komentatu dut eta errepikatzen dut, bazterkeria garaia ez dela, adosteko garaia da,
hitz egiteko garaia da, eta Nafarroako herritarrok oso argi utzi dute gobernu aurrerakoi bat nahi dutela, eta nik uste dut Nafarroak gobernu aurrerakoia izan behar duela. Horretarako, esan bezala, adosteko garaia da eta esertzeko garaia da. Hor, deigarria da ere, negoziaketa horietan PSNren rola, izan ere legegintzaldian bai EH Bildurekin akordioetara jotzeko ohikotasun bat ikusi zelako, baina oraingoan itxura bestelakoa da. Diotena da, hau guztiz lotu egon daitekela uztailak 23ko hauteskundei. Zuek ere hala sentitzen duzue? Legegintzaldi honetan gauza asko gertatu dira. Guk adostu dugu, adibidez, 4 akordio, aurrekontuen inguruko akordioak, gure ekarpenak oso garrantzitsuak izan dira eta balio izan dute eskubidetan aurrera egiteko, guztiok onartu dute hori, bai osasungintzan, bai gizarte eskubidetan, bai hizkuntz politiketan, toki entitateko finantzaketan, eta esan bezala, uste dut hitz egiteko garaia dela, oso garrantzitsua da. Guk hitz egin dugu ja Geroa Bairekin, normaltasunarekin, kontigo zurekinekin, eta ja eskatu diogu PSNri, eskatu diogu bilera bat, eta datorren astean egingo dugu bilera bat PSNrekin, eseriko gara, eta gu azken momentura arte lan egiten jarraituko dute gehiengo aurrerakoiak eskuinaren aurrean beste gehiengoak sortzeko, bai udaletan, bai gobernuan. Gure konpromisoa oso argia da. Oso argia da, eta uste dugu eta esaten dugu berriz, gehiengo aurrerakoiak bermatzeko, hori da gure ardura, hori da gure konpromisoa, beti premisa demokratiko batetik. Indar aurrerakoi eta eskertiar bozkatuenari lidergo hartzea dagokio erakunde guztietan, udaletan eta Nafarroko gobernuan. Hor, pixkat hilo beretik jarraitu ez ere bai, hor Nafarroako parlamentua ekainak 16an eratuko da, eta lehendakari hautatzeko epea abuztuak 28 arte luzatu daiteke, parlamentuko lehendakariak hala utziko balu. Akaso, espero duzu uztailak 23ko hauteskundetatik haratago beste negoziazio ziklo bat zabaltzea edota beste enfoke bat izatea? Hori ez dago gure eskuetan, baina nik errepikatzen dut. Uste dut indar aurrerakoiek oso ardura garrantzitsua daukagula, eta kanpaina bukatu da, baina jendearen arazoak jarraitzen dute. Herritarron kezkak berdinak dira. Osasungintzan arloan begira orain interesen igoerarekin nola gauden. Langileok gero eta pobreagok gara, eta herritarron kezkak berdinak dira. Beste batzuek eserlekuei buruz hitz egiten dute, baina Euskal Herria Bildun jarraitzen dugu hitz egiten herritarron beharrei eta kezkei eta arazoei buruz. Beraz, nik uste dut lehen bai lehen lan egin behar dugu eta gobernu aurrerakoi bat sortu behar dugula. Baina gauza batzuk gure eskuetan ez daudela esan behar dut. Hor, lehen akordia ikusi dena da, Nafarroako parlamentuko lehendakaria hautatzeko, PSN hasieran gogor ikusi genuen, azkenean Geroa Bairen hautagaia babestuko dela adierazi dute. Nola ikusten duzu erabaki hau? Nik kasu honetan, berdina pentsatzen dut. Parlamentuko mailaren osaketak Nafarroako gehiengo aurrerakoia islatu behar du. Eta gure presentzia, Euskal Herria Bilduren presentzia, bermatuta egon behar da. Hori argi utzi nahi dut, eta gainera konfidantza daukat horrela izango dela. Hor, beraz, 2019an bezala aurreikusi genezake proposaturiko hautagaiarekiko babes bat?
Barkatu? Bai, hor 2019 garren urtean Unai Ubalderen hautagaitza babestu zuen EH Bilduk, hau errepikatuko denaren ustea baduzu, ba hor mailaren parte izateko ere. Bueno, errepikatzen dut. Gure presentzia bermatuta egon behar da parlamentuko mailan eta mailaren osaketak gehiengo hori, gehiengo aurrerakoia islatu behar du. Beraz, bueno, datozen egunotan dena itxiko da eta ikusiko dugu nola geratzen den, nola geratzen den. Hor ere, hautaketa prozesu honen bukaeran balizko egoeretako bat ere aipatzen dena da, Nafarroako gobernuan bloke progresistak aurrera egitea, baina Iruñako udalean UPN egotea gobernatzen. Hori hala izateko aukerak handiak dira? Iruñan, indar politiko aurrerako bozkatuena gara eta berme bakarra eskuinaren aurrean beste gehiengoak sortzeko berme bakarra da Joseba Asiron Iruñeko alkatea izan dadila. Hori da berme bakarra eta norbaitek eskuinari oparitu nahi badio Iruñeko gobernua, ba haiei dagokie jendeari azaltzea zergatia. Baina nik uste dut jendeak ez lukela ulertuko horrelako erabakia. Uste dut Iruñak ez duela merezi beste lau urte eskuinaren gobernu bat, osea behar du beste gobernu horreko aurrerakoi bat, eta esan bezala aukera bakarra, berme bakarra, hori gertatzeko da gure alkategaia, Asiron jauna alkatea izatea Iruñan. Hor ere, beste hirugarren aukera ere aipatu zena izan zen, ba geroa baiko Koldo Martinezek bere burua proposatzen zuela, ba EH Bildu eta PSNren babesak jasotzeko hori baztertuko zenukete, ez da? Bai, uste dugu zilegi ez dela. Eta beti aipatzen dugu jendearen borondatea errespetatu behar dugula eta jendearen borondatea ez da hori izan. Jendearen borondatea da eskuinaren aurrean beste gehiengo aurrerakoiak osatzea eta Joseba Asironek lidergoa hartuz. Hori errespetatu behar da. Hor, lehen aipatu duzu, heldu den asterako ba, enplazatu duzutela PSN bilera egiteko, bertan zer nolako kontuak aipatuko dira eta zer nolako eskaerak luzatuko dituzue? Gu adierazi dugu berri beti gure prestutasun osoa akordioak lortzeko. Beraz, datorren astean, bilera horretan, berrestuko dugu gure prestutasun osoa akordioak lortzeko eta lan egiteko. Hori izango da, helburua. Hor, gaurkotasunari dagokionez ere, beste elementu deigarrietako bat ere izan bada, ba, justo uztailako 23ko hauteskundetarako UPN eta PP ez direla elkarrekin aurkeztuko. Horrek ere eragin dezake ba akaso EH Bildurentzat ba bueno, tarte gehiago edota babes handiagoa eskuratzea. Ba, gu bagoaz hauteskundetara oso lasai, oso indartsuak gara, oso lasai, oso ongi kokatuta gaude eta urrengo hauteskundeak guretzat izango dira beste erronka bat, baina oso baikorra gaude, esan bezala inoiz baino jende gehiago eman dio babesa gure proiektuari orain maiatzean eta datorren hauteskundeetara ba ilusioarekin eta baikortasunarekin joango gara eta eskuinaren zatiketa horrek adierazten du berriz ere eskuinak ez duela proiektu politikorik Nafarrorako, hori da. Beraz, dagokigu datozen asteetan lan egitea eta ilusioarekin egingo dugu. Ba, guzti horrekin galditzen gera, Laura Aznal, eskerrik asko geurean izateatik. Eskerrik asko zuei, plazer bat.